Hasiko naiz. Bueno, a ver, bueno, nire esperientzia aste honetan, egia esan, bueno, berria izan da, eta egia da, euskera desente, normalean desente hitz egiten dudala, eta aste honetako nobedadea izan da pixka bat, normalean igual erderaz hitz egiten dugun ezagun horiekin izan dudan bizipena edo gehiago, ez? Garbi dago emandako irizpideak izan direla, hori igual lehenengo hitza euskaraz egitearena, ez? Eta hori egon daiteke igual ohitura aldaketa bat, eta hori ere, bueno, nobedade bat da, ez? Orduan, ezagunak eta erderaz normalen hitz egin dudan horiekin izan dudan esperientzia izan da pixkat martzianoa, hori etortu behar dut. Nik ez diet azaldu, aizu begira azte honetan, nik ez diet ezer esan. Zuzenean beraiekin hitz egin dut, eta egia da hitz egin dudala pixkat lotuta bezala. Batetik ez dakidalako bere maila nolakoa dan, ulertzen duen, badakien, ez dakigu. Eta orduan hori da pixkat erronka edo hori da lortu behar duguna, ez dakit nola, bakoitzak egingo du bere modura. Eta nik egin dudan euskara izan da oso oinarrizkoa. Pixkat bera jakin gabe guzti hori, beldurka bezala, ez? Ulertuko du, nortzen ulertuko. Orduan hori izan da alde batetik, eta gero beste bat izan dut, ez da berria izan dinetzako, osoko harakin bat lehen hori adostutan eukan berarekin erosketa euskeraz egitea, ez daki euskeraz, semea ikastolakoa du, eta hor, kasu hortan da, adostu dudan bat. Elkarrizketa elebidun hori, horrekin adostu egin dut, orduan. Kasu hortan da oso espezifikoa, eta gainera berak guztu sartzen du, ez? Eta berak gero prezioa materakoan saiatu egiten da, eta orduan dago... Nik uste dut, aste honetako esperientziaren klabea dela hori, elkarrizketa bat, ez elebidunak izate hori, ez gaude ohituta, ez guk, euskara dakigunok, ez beste elkarrizketatua euskara ulertu edo hitz egin edo daukan maila daukala. Ez daukagu, orduan hori da izan da pixkan nire aldetik nobedadea edo. Nik ere harakinarekin eduk ez. Igual beste bat, nik gora zupera gorazen duzu, ez? Bai, nik goiko harakinakin. Eta ondo, harakinakin ondo. Angel, ez dika harakinakia. Opa Angel. Harakina, zarategira juntzen aitenean beti euskaraz egiten dut, baina badago harategi hortan emakume batek ez dakin, euskaraz ez dakina. Zoin arte nahi zatrebitu berarekin euskaraz egitea, baina montan, jakin da gaina esaten dio dara 100 gramo pavito. Urdoi aziko, ulertu behar du, seguro ulertzen dela. Zanion 150 gramo urdoi aziko, perfecto. 150 gramo urdoi aziko mentzuzkidan, ondo. Zardun baia, lehenagotik bestekin euskaraz egiten dut, da horrekin ere ja, hemendik aurrera, euskaraz egingo dut. Eta gero, hori, pixkat berreitzek esan duena, nik ere eduki jarrezeta elebidun bat, lankide batekin juten ez kotxez, eta oain artearekin egiten dut batzutan igual, kaixo agur, eta esaldi ginen bat hola, horatzen dut da bote prontan euskeran, baina astelenean junitzen, kotxean berarekin, da junitzen pixkat asako eta euskaraz hasi nintzen berarekin. Eta berak erantzuten ziren erderaz, eta hola jundinean, pipa, eta ez zuen ezer esan, baina jazte artean esan nion zarta zijoan ekimena jakintezan. Eta orduan esplikatu nion, aurrena esan nion, zui importa zaizu nik euskaraz egiten badizut, eta ez? Zuk egin, da nik ulertzen dizudan neurrian, perfecto. Eta, bale, orduan nola, aziontan nola jodegu. Nik euskaraz egin, berak uste baino askote gehiago ulertzen du, orduan ulertzen dit, eta hori pixka da arraroa, ohitura, batutan galtzen da pixka hipak potentzia hori igual, hizkuntza batean erritmo hori pixkat pentsatu behar dezu, jarri behartzea bere mailan, pero ariketa da. Eta hori, gero beste ama batekin baita berdina pasatzai, beti erderaz egin dut, baina engontan euskaraz egin diot, eta baita ere kontratu naiz ulertzen duela oso ondo. Berak ere ez du jarri duraz egirik, jasotzen zuen, berak erderaz erantzun, da orduan niretzako esperientzia polita.
oain nik faltan botatzen dut igual, igual, erdaldunak direnen gana joate hori. Igual, hemendik aurrera hori ingo dut. Jungo naiz lokutu horietara, eta hola. Eta horiek, horiekin nola, ze arraio egin dezakedan. Pues ni gehiago, lehen lagun batekin izan nuen taula gehiago gaztelera. Baina, orain nik igual azutara egiten euskeraz, beraik hori erantzuten diat euskeraz horrela. Orduan gehiago egiten beraik euskeraz. Baina, bestela nik beste esan diarekin taula euskeraz egiten nuen, alazeriko. Bueno, nik esan nuen, laburtuko nuen astea, hola, izan dela aste bat, sentipenak altzale neukitutena, alde batetik ilusio handiakin, baina baita ere kontuatu naiz, egoera batzutan euskara zindezak edana, ohitura dakatela erdera zitzeko, eta jende batekin bai dakatela ja ohitura erdera zitzeko, eta hor amorru bat sentitu, ez? Baina arte ez naizlako kontuatu, eta hori, saiatu naiz, hizketaldik euskara zitzen, eta behiek erdera zerantzuten ziaten, baina kasun batean bai, harritu india. Nik euskara zin izanakin, hola, harridura ospioa jarri du, eta esango nuke gustatu ere intzaiela. Nik uste eta aurrenekotakoan izan behaien gana zuzentzen euskara, eta behaiek nola bai, ni sentitu eta eskertu diatela. Eta gero, hori, balio izan dik konturatzeko, zein egoeratan igual erdera joten da, ez? Telebista ikuste utxan, jarri nintzen pentsatzen, jota, nik euskaraz bizine bat, euskaraz telebista ikusi beharko, ez? Eta, zenbat botoi daude emanduan, eta nerian bi ateatze zidan bakarrekan. Zesago mono irakurtza noa. Eta, hori izan doa. Nik egia esan, egunerokotasunean, bai etxean eta lagunekin ere euskeraz egiten dut. Eta gehien bat, harritu ninduna edo poztu ninduna izan zen lehenengo egunean bizitzan nena. Opari bat erostea jo nintzen 3 bat dendatara, osea, 3 dendatan sartu nintzen, eta euskera zuzendu nintzen. Eta denek euskera ziaten, eta normalean, olako dendetan beti tokatu izan zait erderaz erantzun izana edo ez egitea ezerrez euskeraz. Eta egia esan, beste bizipena asko ditut, baina egia da, nahiz eta aste honetan euskerakin zinuen bili jarraitzeko asmoa dudala eta kontagiatzeko ere beste ingurukoei.